Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu nola lortzen dugun triangelu baten intzentrua eta triangelu horretan inskribatuta dagoen zirkunferentzia. Egingo duguna izango da triangelu bat 3 punturekin, adibidez hemen, hemen eta hemen. Orain, egingo dugu triangeluaren, irudikatuko ditugu triangeluaren aldeak segmento aukerarekin, hau da zuzenki aukerarekin, beraz aukeratzen ditugu bi puntu, beste bi puntu batera daukagu beste triangeluaren aldea, eta azkeneko bi puntuak aukeratuz daukagu triangeluaren beste aldea. Orain, egin behar dugu triangelu horren 3 barne angeluetan dauden erdikariak, edo euskeraz, edo gazteleraz, bisektriz deitzen dena. Gogoratu, erdikaria angelu bat 2 zati berdinetan banatzen du, hasierako angelua. Beraz, daukagu hemen aukera bisektriz, aukeratuko ditugu 3 puntu, adibidez, aukeratzen badugu C, A eta B puntuak, egingo digut A erpinetik pasatzen den erdikaria. Orain aukeratzen badugu A, B eta C angelua, orduan irudikatuko zaigu B erpinetik pasatzen den erdikaria. Gauza bera aukeratzen badugu A, C eta B puntuak, orduan irudikatuko zaigu C puntutik pasatzen den erdikaria. Beraz, orain, egin behar duguna da intzentrua lortzea. Intzentrua da 3 erdikariak elkartzen diren puntua. Beraz, aukeratuko dugu intersekzion aukera eta aukeratuko ditugu 3 erdikariak. F erdikaria, F erdikaria erdikari hori, beste bat hori, eta zerpinetik pasatzen dena. Beraz daukagu D puntua. Orduan, D puntu hori, triangelaren barruan dagoen puntu hori, izango da intzentrua, bai? Eta puntu hori izango da triangelu horretan inskribatuta dagoen zirkuluaren erdigunea. Orduan, orain egingo duguna, izango da D puntutik triangeloaren aldeetara 3 zuzen elkartzuta eraiki. Beraz, egingo duguna, izango da, aukera bat egingo da hemen, deitzen dela perpendikular, bai? Aukeratzen dugu perpendikular, eta orain aukeratzen dugu adibidez D puntua eta H aldea. Hor daukagu, lehenengo zuzen elkartzuta H-erekiko. Aukeratuko dugu ere D puntua, atzera egingo dugu, barkatu. Aukeratuko dugu D puntua eta G aldea. Hor daukagu beste zuzen elkartzuta. Eta bukatzeko D puntua, atzera egingo dugu, gaizki egin duelako hemen. Aukeratuko D puntua eta F aldea. Eta egin digu beste zuzen elkartzuta. Beraz, orain bakarrik egin behar dudana da, D puntutik adibidez H alderaino, dagoen distantzia kalkulatu, begiratu, eta elkargunea H aldearekin, puntu batekin jarriko dut. Orduan, egingo duena izango da, aukeratuko dut, puntua hor, eta H zuzenaren gainean, egingo dudana izango da, ikuste zute F puntu hori. Bai?
Orduan, egin behar dudan gauza bakarrik egin behar dudana da zirkunferentzia eraiki. Beraz, kasu horretan, hartuko du zirkunferentzie aukera, eta hemen jartzen du zirkunferentzia zentro punto. Beraz, emango diot, konfunditu naiz, F puntuari, punto. Atzera ingo dut, aukeratuko dut B puntua zentrutzat, eta F puntua erradioa adierazten duena. Orduan ikusten dezute nola lortu dudan triangelu horretan inskribatuta dagoen zirkunferentzia. Edo zirkulua ere bai. Bale? Orain bakarrik adierazi behar da hau. Besterik gabe, hau da, triangelu baten intzentrua eta triangelu horretan inskribatutako zirkunferentzia nola lortzen den, jakin behar dezutena.